Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, gure ahulezian zuk laguntzen gaituzu. Iguzu pozik onar dezagula eman nahi diguzun salvazioa. Gure bizitzan Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jakinduriaren liburutik. Honela zioen gaiztoak, oker arrazoituz. Jarri dezaiogun sare bat zintzoari. Gogaikarri zaigu eta. Gure jokabidearen aurka egiten du. Legea ustea aurpegiratzen digu. Eta hartutako heziketaren aurkako hutsegiteak salatzen. Jainkoa ezagutzen duela dio, eta jaunaren seme deitzen dio bere buruari. Bere izaeraz gure pentsaera salatzen du. Zintzoa ikuste hutsa ere jasanezina zaigu. Besteena ez bezelakoa da haren bizimodua, eta oso bestelakoa haren jokabidea. Faltsutzat hartzen gaitu, eta kutsagarria balitz bezala urruntzen da gure jokabidetik. Azkenean, zintzoak zoriontsu izango dirala dio, eta jainkoa bere aita duela harro dabil. Ikusi dezagun esaten duena egia den ala ez. Aztertu dezagun nolako bukaera duen ikusteko. Zintzoari benetan jainkoaren seme bada, bera etorriko zaio laguntzera, eta libratuko du bere etsaien eskuetatik. Irainak eta oinazeak jasanaraziko dizkiogu. Haren lasaitasuna ezagutu eta eramanpena probatzeko. Heriotza lotsagarrira kondenatuko dugu. Bere esanetan, jainkoak aterako zaio. Horrela, arrazoitzen dute gaiztoek, baina oker dabiltz. Bere gaiztakeriak itsutu ditu eta. Ez dute ezagutzen jainkoaren asmo ezkutua. Ez dute jainko zaletasunari dagokion saririk itxaroten. Ez da aintzat hartzen ere bere bizitza akats gabekoari dagokion ohorea. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna arnas berri sortu neregan bihotz garbi. Erruki zaitez gutaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotzona. Zuk eman jauna arnas berri sortu neregan bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Garai hartan Jesus Galilean zebilen. Ez zuen Judean azaldu nahi, judu agintariak bera hil nahiean baizebiltzan. Etxola jaia juduen jaietariko bat urbeltzerarik, baina haren senideak jaietara joan ondoren
bera ere joan egin zen, ez ordea agerian erdi ezkutuan baizik. Orduan, Jerusalenen bizi ziren batzuk galdezka hasi ziren. Ez alda hau hil nahi dutena, agerian ari da hizketan, eta ez diote ezer esaten. Benetan, onartu ote dute buruzagiek, bera Mesias dela. Mesias etorriko denean, ez du inor jakingo nongoa den. Hau ordea, badakigu nongoa den. Jesusek orduan, tenpluan irakasten ari zelarik, esan zuen oihu eginez. Ni ezagutzen nauzue, eta badakizuen nongoa naizen, baina ni naiz nere kabuz etorri, baizik eta fidagarria denak bidali nau, eta zuek ez duzue hura ezagutzen. Nik bai ezagutzen dut, harengandik bainator, eta berak bidalia naiz. Orduan atxilotu egin nahi izan zuten, baina ez zion inork eskurik ezarri. Ez baitzen artean, ez baitzen oraindik haren ordua. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesus aipatzen dugunean, eta Jesusetaz hitz egiten dugunean, gure maisu bezala, gure jaun eta jabe bezala aitortzen dugu. Eta ezinbestekoa dugu bere nortasuna zein dan gogoan eukitzea. Hau da, Jesus, pertsona halako itzal handikoa izan dutenik, ez dezake inor ukatu. Jesusek historian, mundu osoan, izugarrizko eragina izan duenik, ez dezake inor ukatu. 2020 urtean gaude, 2020 urte bastu direlako Jesusen jaiotzatik. Horrek esan nahi du, halako eragin izugarria eduki duela Jesusek. Jesusek halako mezu berria eta mesedegarria ekarri zigunik ez dezake inork ukatu. Bakarren batek akaso ukatu dezake, baina esan genezake ongi aztertuz ohartzen gera Jesusek erakutsi digula elkar maitatzeko, elkarri barkatzeko, pobreetaz eta sufritzen ari direnetaz arduratzeko, danak senide bezala sentitzeko, esan nahi nuke, eta abar gauza guzti horiek ez daiteke ukatu ikaragarri mesedegarriak diranik gizakiarentzako. Horregatik, jende askok esan zezaken Jesus halako maisu importante bata, eta bere jarraitzaile bezala, edo behintzat bera horako autoridadea duken norbait bezala konsideratuko dugu. Kristauok, jakina, hori egiten dugu, baina hortaz aparte ere esan genezake pauso bat gehiago behar dela kristau izateko. Eta da, Jesusen nortasuna aitortzea. Bere garaiko jende askok halako zailtasuna zeukan, gaurko ebangelioan agertu zaigu, bazekitelako nongoa zen, bazekitelako zein familitakoa zen, eta Mesias izateko, esan genezake, humanoegia ikusten zuten, edo behintzat normalegia, haiek Mesias bat pensatzen duten, sikiera norbait importantea, norbait handizkiren bat, aberatsen bat, boteretsuren bat, eta ikusten zuten pertsona izugarri sentziloa. Hori bai, autoridade handia zuena, bere koherentzian, bere erakutsietan, bere bizitzan izugarrizko koherentzia eta autoridadea erakusten zuena. Horregatik, duda izpi bat bazeukaten, gaurko evangelioan aitudan bezala. Ez du atxilotu, horrek ze esan nahi du, Mesias dela, eta horako dudak. Baina, harien arrazoi, esan genezakeen, printzipala ukatzeko zan, badakigu nongoa den. Jesus Nazaretekoa, badakigu zein da bere familia, eta horregatik zailtasun hori zeukaten. Guk ordea eskatzen digu jagoikoari, bere nortasuna beti aitortu dezagula. Hau da, Jesus ez bakarrik, baita ere, baina ez bakarrik, ez ezagula ikusi, bakarrik halako maisu handi bat bezala, edo pertsonai halako eragin mesedegarria izan duena bakarra bezala, baizik eta jainko semea bezala. Hoxe da, hain zuzen ere, gure fedeak aitortzen duena, jainko semea gizonegina dela Jesus. Eta hori da, kristau izateko nortasun hori
aitortzea, nortasun hori Jaungoikoaren graziaz sinistea, hori da ezinbestekoa deguna. Horregatik, nahiz eta ikusi eta gainera gauza edarra da, bere gizatasunean, gurutzean zintzilik, gu bezala nekatzen zela, gosetzen zela, egarritzen zela, triste jartzen zela, pozik egoten zela, horiek denak ikustea, baina hor ezagutu behar dugu fedearen bidez, Jainko semea gizon egina, denetan gure antzekoa, pekatuan izan ezik. Eskatzen diogu bada, Jaungoikoari bere meza santuan parte hartzeak, ez eta internet bidez izan, baina berdin balio du kasu hauetan, eta bere hitza entzun, orazio hauek egiteak, gure fedea sendotu, biziagotu eta argitu dezaigutela. Eta orain, gure eskariak egingo ditugu. Eskatuko diogu Jaungoikoari beren lanpostuak eta arriskuan dauzkaten guztien alde. Halako solidaridade, esan genezake, olatu bat egon dadila gizartean, danok elkarri lagunduz eta danok beste eta zere arduratuz eta sortu daiteken krisialdian ere danak aurrera segitzeko Jaungoikoak eman dezaigula halako argia, halako indarra. Baita ere eskatuko dugu, gaixo guztien alde, Jaungoikoak eman dezaiela, lehenbailen osasuna eman dezaiela indarra eskatuko dugu, baita ere osasun munduko langile guztien alde, ikertzaileen alde, argitu dezatela lehenbailen erremedioren bat, eskatuko dugu bakarri dauden guztien alde, egunero bezala, horiek denak, Jaungoikoaren eskuetan uzten ditugu, berak indarra eman dezaien, berak sendotu ditzan. Eska dezaiogun Jaunari, entzun arren Jauna. Egizuzuk Maria, gugatik erregu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Senideok egin dezagun odoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, zuzera sakrifizionen iturria, garbi gaitzazu bere indarrez, zuregana garbiago irits gaitezen, Jesukristo gure Jaunaren bitartez, hemen Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak Jaunaran dauzkagu, eskerra Jaungoiko gure Jaunari, egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu, diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusiak hartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien Jainko Jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osana, zeru goienetan bedeinkatua Jaunaren izenean,
datorrena, osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta biztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu erren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Tohatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi garaman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezuerrenetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Horrako keinu bat eginez. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zuen ere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz Kristoren gorputzak zaitu.
egin dezagun otoitz. Jauna, gure bizitzan beti berritzen garen bezala, egizu pekatua utzita, zure garrazian ere berritu gaitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guzialduna gaitak, eta semeak, eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Zuzera jauna zu gure hartzai eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gera, ardi gaixoak zu gabe. Nora ezean ibiltzen gera, ardi gaixoak zu gabe.